Bizkaiko kluben arteko lauterdiko kopa Derioko udal pilotalekuan. 22 urtez aztiko finala ikusiko dugu. Ordezkarietako bat Mungiako Danok batekoa da Ortiz eta bestea berriz Usansoloko Atutxa. Prest daude biak, sakea Fikan jaiotako aurrelariari egokitu zaio eta berak ekingo dio neurketari. 20 urteko dira bi pilotariak, Aitorrek aurten 21 beteko ditu. Ondo erantzun dio Ortizek Atutxaren sakeari, airearen bila doa, baina Rotamano, kantxa osoko Rotamano ematen zuen, Carmelo. Asmatu ezkero ez dakit, nola etorko zan, hori pilotia, eman dio azpiti eta besoa solte. Baina Atutxa izatez fikarra da, eta, bueno, oin Usansoloko kluban ari da. Da, bai, ikusten da bizize dela, pelota ematearakoan, da, oingoan, nik uste partidu egorra bizango dela, eta gauza polita ikusteko aukerak emoskule. Bigarren sakea izango du Atutxak, azpitik atera, eskubiz ezin erantzun, Ortizek 2 eta huts. 28 pelotarik parte hartu dute aurtengo txapelketan Bizkaiko lauterdiko maila honetako txapelketan. Bi honenak iritsi dira, Alain Prieto Ortiz eta Aitor Atutxa. Fikakoak aterako du. Ondo gainera, agurra ematen ari da eta hasiera da ona hende. Ondo Ortiz bera ere, golea zeraman Atutxak agintzen hasi da, baina urrengo pelotakada ez da ona izan, nahiz eta tantoa lortu duen. Bai, hau oinalain be pelota aldaketa, da hau sakatzaia da, batez be frontoio zuen, sakea eta eskuma hori bizizedeko, eta nik uste hemen Lauterdi barrun ere emango diola sakeari agurre. Iaz, maila honetan Adrian Lópezek irabazi zuen. Aurten iazko lau txapeldunak finaletik kanpo gelditu dira edo ez dute parte hartzerik izan, baina berriak izango dira 2014ko txapeldun guztiak. Bai, alase da, Adrian López aurten ja nagusi mailan aritu da, eta bueno, azken laurdetan uste dute kanporatu izan zala, da bueno, orain kategoria hortan pelotari berri da, eta bueno, lekua bilatzen horre poliki ari da. Aurreneko sakea izango da Ortizentzat. Ederra sakea. Eutsi dio ezkerrez, bila joan da eta gaiztotu gintzaio paretaren kontra. Presioa somatu du eta azkenean tanto egin gabe gelditu da, berak aldu du. Ikusten zan ja itxu-itxua junda pelotia zabaltzen, da azken momentuan gaiztutu zanean, ez du postura aldatu eta albo sartu da Orman kontra eta txapapera. Lasaitu ederra hartuko dute bi pilotariek sakatzera doazenean. Askoz ere erosoago arituko dira horretan, errestoan baino. Atutxa. Ezker Orma jota erantzun dio, baina txapara jantzaio, bai. Ondo, hala ere, gauza politak egin ditu. Marka joan galtzen joan arren Ortizek, batizak saka izan da bilurgarria. Bai, eskuma deko bilurgarria, ez. Banaka nahiko ondo aritzen da, batez be hori eskuma ona deko, sakia eta bolea ona, ez. Oine bikotekotan, hasi biko daia mobitzen gehiago peloti albotara, ze zuzen joko zuzena hori atzera eta boleak inda eskumakin hori ondo menperatzen dugu, ez? Beti gora jotakoa, falta izan dago ere. Bai, eta alde polita atara dugu Atutxak, hasi berri eta bosta bat. Hala ere, itxura duka partidak, sakeak beharra da marka dezakela, bolarak, takadak ikusteko
arriskua izan dezaketela. Humberto Alzagak denbora zenbatu dio, baimenik gabe joan da konponketaren bat egitera, esparadrapoa hartzera edo, eta orain ezertzeko esan dio. Aitor Atutxa da, Aitxola Atutxa eskolariaren lehengusua. Kirolaria bintzat bizen. Atzo Aizkoran irabazi dintzuen bere saioa. Hori da bai. Eta finaletik gertu dago Aizkolarien lehiaketan. Gaur lehengusua saiatuko da Bizkaiko kluben arteko lauterriko kopa irabazten bere klubarentzat, Usan Solorentzat. Aurkaria gogorra da, tano jogateko Alain Prieto Ortiz, baina momentuz aldetxoa lortu du markagailuan Fikarrak. Bi aurrelari nor baino nor gehiago. Kaiolaren barruan. Azpitik oso sake gaiztoa. Bi tanto lortu ditu Aitorrek. Oso azkar joaten da eta batzutan pelotak ies egin dio. Abiadura handian joan delako, baina orain neurriko botea egin eta bikaina izan da sakea. Eramateko modukoa zen hori, baina ezko asmatu Ortizek zazpieta bat. Ez du pelota ondo sartu eskun da apurben iguste jan diola pizka pelotea. Da nahi esan duia hortik hasia dominatzen da horrek hankak ez dio ondo jarri. Aukera, bueno, Atutxak atara du abantaia polita, Ezkerrez erraz. Eman dio altura. Atutxa. Ortiz. Zaparen gainean eta tanto. Pelotak da gutxiko tantoak izaten ari dira orain arte eta gehienak alde batera erori dira. Atutxak ondo partidura ondo sartu da, ikusten da oso sartua dago partiduan. Ortizek, bueno, moteltxo bagian, abestieia, nik uste ja martxe hartu dagoela eta gainera markailuan aurrean, sake bere eskutan da Ortizek, lan gehitxo enbiko deu partiduan sartzeako. Hori ere tanto bihurtu du sakez. Bederatzik tantotik lau. Era horretan lortutakoak dira. Kadeteen finala, Lemoako Mikel Aurrekoetxeak irabazi du. Juveniletakoak klub bereko Oier Etxebarriak. Eta orain 22 urtez Azpiko txapeldunaren bila gabiltza. Oso luzea. Atutxaren aurreneko sakea. Bigarrena, Zaparen gainean, eraman Ortizek, ezkerrez orain bostetik, Atutxa erasoan. Atutxak ere final aurrekotan be oso ondo ibiltzen gero peloteoan, eta hain behikusi da, sakez aparte ondo lan egiten dagoela, ematen diola peloteari eta aukera ja da oso ondizak partidua atateko. 10 eta bat, oso ausart ikusten ari gara. Bai, gogotxu tope dabila. Nik uste gero eta erreza biliko dela. Alainek hasiko da orain urduritasunak, ikusi taldea handia dekola eta
sakea lortzeko ez dakit lan gehitxo egin biko deu, bere eskutan sake aukiteko. Aukera paregabea Atutxarentzat bukatzeko, eraman Botelastar pelota zaila Ortizek, Ortiztu asmatu, bipareta bai, eraman, baina bertan gelditu zaio Ortizi eta azkar bukatzen saiatu da. Oso pelota zaila eraman du, Bai, baina Atutxa oso langile da bilda. Alaine normalien, nik uste hori eragaz askotan egoten da, nik uste gortu bidagoela horrez. Atuan jokaldia egiten dut, eta sarta da, eta ondo egiten dut jokaldiak, baina tanto askotan gehiago gortu bida, eutxi bide goine, denbora egitzean nola jundiako markagoiban aurkaria, eta horre eutxi biko zuen tantu batzuk partiduak gogortzeko, ez? Eta horrein lanak oso gorra ditu berriro partiduan sartzeko. Atutxa berriz oso langile dabil, eta oinere borrengo dut tanto ondan berriro bere eskutan sake aukiteko. 220 pilotarek parte hartu dute Bizkaiko kluben arteko lautardiko kopa honetan. Kadete mailan 81 izan dira. Juveniletan 73, 22 urte zazpikoetan 28, eta senior mailan ere beste 28 alegia. Lau hilabete pasatxoko lehiaketa izan da, 3. finala da, ikusten ari garena, 4. ondoren, Lezamak eta Badinoko Atxartek jokatuko dute. Alain Prieto Ortizek, tanto egin eta beste pelota bat ateratzeko asmoa du. Sakez ere, egin dezake honek zuloren bat. Horretan saiatuko da. Pelota egokia hartu du ustez. Partidu hasi baino lehena zauztan bera segunan momentu bat, zauztan nola aurreko finalan 11 eta gutza zizala galtzean. Eta esan dio, aia berriro ez da errepikatzen da, moengoan beha 10 da bat. Beraz, moengoan beste ikasgaia eta moengoan partioa dateko buelta eman beharko dagoela, orduan lortu zuen buelta ematea, finalan egoteko, baina ikuste otengoan aurkari gorra dekola olakoak egiteko. Sakea baliatzen saiatuko da. Zuzenean tantoa lortzen ezpadu ere. Bigarren pelotaka da, frontesetik gertu. Emateko asmoa izango du. Ezker horma ikutu eta gero atera eta ezkerrez eramandu Atutxak. Pelotaka da ona gero Ortizek. Ederra. Oso ona. Gutxixeago da bine ganotetu pilotak, Bai, pelota lasaiagoa da. Baina oine ametik aurra dana ondo inbergo deu. Oine eskumakin sondo zabaldu deuen hor, zaretxeko postura hortan. Baina dana ondo inbergo deu. Pentsat ia markagoiura berdintzen duen pizkat. Laugarren tantoaren bila, Alain Prieto Ortiz. Ona sakea, asko baztertutakoa, baina ezkerrez bikain erantzun dio. Laugarren kuadroaren barruan bilak. Tanto izango da, laugarrena. Mungiako danak bat taldeko ordezkariarentzat. Bai, hor eskumo hortan ikusten da golpea dekola, azkar mugitzen dugu hori bezua eta mina hondi egiten dugu eskumo horrekin. Hirugarren tantoa jarraian gorriarentzat. Hogei urte ditu Ortizek, aprilaren 22. egunean eta zituen 20. Kanpora jongo da. Bai. Sakez lortu duen lehen da bizikoa.
Azpitik erantzun behar izan du. Frontis harrapatu du pilotak, baina potea kanpoan egin, eta 5 eta 10 pixkatxo bat gerturatu zaio Alain Aitorri. Laburragoa sake hau, baina gaiztoa eta tanto. Lehen 8 eta hutseko partziala lortu du Atutxak. 5 badara matza. Jarraian orain Ortizek. Sake hona hau ere. Bai, oso ona. Sake horreanketara eta bai, bikain. Baino txutoine errestasun edeko bera sakea dekonien, baina ia gogortzen den horre defentsako lana hortan uste bere mesederako asko egongo dauela hor gogortzen bada pizkat, ez? Berak dominatzen dauenean ikusten da horre eskumo hortan abiedura dekola eta gauzak egiten eta tantuak amaitzen badakila. 3 tanto segidan egin dizkio Ortizek Atutxari. Lauerna ere gertu izango da. Ondo erantzun du. Bai, oso ondo. Bolea. Partiduko aurrenekoa. Labur geratu zaio Atutxari. Ortiz. Ondo atera du ezkerrez. Bolea gaiztoa. Beti gora eraman Atutxak. Aze gantxoa. Berehala txikitu du lehen zegoen alde handi hori. Alain Prieto Ortizek sake hartu duenean. Ba, esan dugu, ez? Gauzak dana ondo indarko dauela, beste aldea ez handitzeko, eta momentu solan ari da, ez? Dana ondo, sakatik ondo, eta tanto amaitzerakoan, itxel, ez? Ikusten da horre konfiantza handia dekola, eta behintzat, ja partiduan sartu da, eta oina hasi da, oine berriro ere, ia berdintasuna, ez? Ortiz. Atutxa. Bolea Ortizek ez du behar bezala gozatu. Aire sartu beharko Ortizek. Atutxak ezker horman. Oso ondo. Barruantza juntan ja Atutxak eta nola zabaldu dion berriro, Zabaletik barrura Atutxak eta txokoti zabalera Ortizek. 8 eta hutseko partziala ia harrapatu du aurkaria. Eta tanto bikainak egiten gainera. Oingoan, partio honetan bintzat tanto polita gabiz ikusten da amaitutako tanto asko. Beste bat behar du kontrarioa harrapatzeko. Bolearen zain, aurreko kuadran, oso ondo bolea luzea. Eraman Atutxak. Txokoan arroutzi, hortxe dauka Aitorrek aukera, luzegi. Bai, asa eginda. Alainek horre oso argi egonda, Izan da horre egonda asmo okinde usartzeko airez, da azkenean konturatu da luzegi doiela eta asmatu bebai, hindegu. Aurreneko berdinketa marnakoa. Bola dakadua neurketa orain arte. 10 eta 1 aurreratu da Aitor Atutxa eta 10garrenean 1 egin dute. 9 eta hutseko partzialari esker.
Aidearen bila. Oso, ondo. Konfiantza handiz tokatzen ari da. Bai, nengoan ikusi da, ze lasei jundan gantxora, eta indar asko gari, baina ze konfiantzakin zabaldu deuen, jakinde gauzak ondo inezkero, atutxak ezin izango zuela heldu, tranquil indeu, konfiantzakin. Jakinde atxetik zetorrela, baina ondo inezkero ez dagoela aukerarik. Aurretik, orain ja. Aurreneko aldiz, orain jarri da aurretik. Alain Prieto Ortiz. Eraman atutxak. Baztertu egin zaio Alaini. Aitor. Goleaz indartxu. Kanpora joango da hori. 12 eta 10 asko aldatu da partida. Aurrez beste partidu batean markagailua irauli egin behar izan zuela, esan digu Carmelo Ariz Navarretak Ortizek 12 eta utz galtzen hasita. Eta seinale ona da, konfiantza baduela markagailuan atzetik jarri arren. Gaurkoan belasai egon da, dane usan du, oso lasai egon da, galtzen egon da. Eta ezagutzuten modun danak gauza guztizek ondo inbar zuela, eta bai egin. Konfiantzakin dauela eta jokuaz dabiela ikusten da. Horren berriz. Horre nik uste eskumazkuteko pelota zela. Eskerraz pareda, da azkenien gorputze etorri zaio, eta ezin libre gorputze. Eta era txarrean sartu da. Oiko gantxo egiteko asmoa zuen, baina pelota ez zaio berak uste zuen ez zaio ondo etorri postura horretan sartzeko, eta gero zuzentzen ez du asmatu. Aspaldeko partez tanto orain Aitor atutxarentzat. Sakearekin lehen lau tanto egin dizkio Ortizi, eta orain horretaz baliatzen saiatuko da berriro batzuk egiteko. Giro edarra daukagu Derioko udal pelotalekuan, Bizkaiko kluben arteko Lauterdiko kopako finalak ikusteko. Lehen da biziko bietan oreka askorik ez dugu izan, errez joan dira alde batera, baina hirugarren final honetan erdi aldera arte pini-pein parekatasun handia daukagu. Ortizen osaba, pelotari profesional izan dakoa. Carmelo? Bai, alaxe da, bai. Ortiz izenarekin. Mungiarra. Bai. Kantxan dira bi pilotariak, sakea Aitor atutxak aterako du. Eskubiz ezin. Bai. Orain arte, sake haukin dauen aldea handia atara deu, eta oin ez bat eduzten alainek, berriro atutxak beste tanto mordo daiteko kapaz izango da, beraz hau aukera izan dugu errestua nahiko ondo altzatzeko, eta aukera eman dio tanto ontan, da atutxak azten bada asmatzen sakearekin, sake hau baino askoz gaiztuagoak egingo deuz, da iaz dan damutzen azkenean. Bigarren berdinketa. Ez zakar dira. Ez sake hona, horrengoari gehiegi eman dio. Bai, nengoan bildurra zunda eta jondiako bera. Oine daukan guztia mahotzo eta ez da olako askotan gertatu olakoak, Zak errestuan luzegi, Sakez 6 tanto lortu ditu orain arte atutxak, 3 Ortizek. Ezker horma atera. Eskubiz atutxa, airearen bila Ortiz, baztertu egin zaio. Aukerakoa dauka, laugarren kuadroan, Zabalera, ondo Ortiz.
Golea Atutxa, aukera orain Gorriarentzat, hortxe bukatuko du. Pelota berarekin segiko du Alain Prieto Ortizek. Bai, aholkulariak ezagutzo jarraitzeko pelota horrekin da, bueno, Alain zalantza egin deuz, baina, bueno, azkenien aholkulariari ikasu ingotzo eta Atutxak atara duen pelotakin jarraituko da. Mungiarra sake ateratzeko prest. Iritsi da, txaparen gainera, bipareta efektuarekin harrapatuko du, baina kanpora bota. Zabaletik zabalera nahi zuen da, ez diotu urte. Argazkilaria jo zuen. Bai. Gure aurreko kamara ere gertu zuen. Giro aparta Derioko pelotalekuan Bizkaiko Lauterriko finalak ikusteko. Emozioa nagusi. 22 urtez azpiko finalean. Anta batez aurretik danak bateko ordezkaria. Ortizen sakea. Luzegia. Oso sakea hona zen, bestela. Gurutzatua, luzea, indartsua. Laburrago atera beharko du urrengoa. Ezkerrez eraman Atutxak, botearen zain geldituko da. Ortiz. Indartsu txokora Mungiarrak. Berriz ere bai, eta tanto azkenean. Azkenengo pilotak da bikainak izan diez da Atutxa gainera, jakinda Ortizek ere dejada eta ipareta eta errestasuna dekola iteko, aurreatzen da eta gero Ortize benetan gaur eskuma horrek mina eskuiten ari dela eta ikusten da partidu horri hau dela, baina ondino Atutxa bertan dau eta ikusko metik aurrea zertetzen da. Hirugarren tantoa jarraian. Amarna, Amabina eta Amairun egin dute. Tartea zabaldu nahi du Ortizek. 22 gerturatzen hasteko. Ondo erantzun du eskubiz, pelota zaila zen. Botibolea Ortizek. Zabalera naita Atutxak. Airearen bila Ortiz. Santo. Ikusten da peloteoan arma gehiago dauzkala Ortizek eta ez dakiela oso ondo zer egin Atutxak. Bai, beste martxa bat, ez? Gainera, orain arte bentsat Atutxak oso ondo ari da joatzen, baina nahiko zuzen da, orduen Alainep konturatu da eta oin be aurrera nola junden jakinde zuzen joatuko zuela pelotaka hortan, ez? Mugituko bazuen gehiago igual pelotakadak, Alainep bezuen jakingo gutxi gora bera nola jungo zen. Oin be konturatu da, ez? Atutxak lanean dabil ondo, baina pelotaka nahiko zuzena direz da Alainek horre jo baino lehena nola aurreratu den da berak aukera izan du zutamano sartzeako eta dominatzen pasatzeko, ez? Luze. Otea bostetik atzera egin du eta berriro sakatu beharko du Alain Prieto Ortizek. Hiru tanto lortu ditu sakez. Besteak beste, Atutxa errestoan ondo ari delako. Aurrelaria izan arren.
Sartzera joan da. Ez da airera joaten ausartu Ortiz. Hortze, gamin egiteko moduko pelota. Asko behartuko du hor. Aire zarrapatuko du. Atutxak. Ipareta. Hori ez du eramango. 5-8 partziala Ortizek. Partida eskutan duela ematen du 10-8 galtzen hasiarren. Beste martxa badau pelotiban, da gero amaitzeko momentuan oso abile da, tanto amaitzerakoan, biparetan, moztu betxapainan ondo, eta 3-4 eskarrantxo ederrak dituz, da ikusten da konfiantzak indabera, tanto amaitzerakoan. Usan Sorolokoa, Larri. Aurkaria igez egiten ari dela ikusten ari den bitartean. Isiltasuna Ortiz sakatzera doanean. Luzea, hau ere. Saka ona zan, oso ona. Oso ona. Postura aparta gainera hor albotik deko autardi barrureko ere. Sakatzailea betidanik izan da, umeetatik izan da sakatzailea eta postura hori oso ondo menperatzen da. Postura dotorea dauka sakatzeko. Oso plastikoa. Sartzera joan da, besterik gabe. Indartsuegi erantzun dio. Lehen gauza bere gertatu zaio Ortizi eta orain Atutxak ere errestoan gehiegi eman dio pilotari. Sakerik erratzena partidu dutean, hau izango zen. Bai. Indarri gabea, eskubiz erantzuteko modukoa. Ezkerrez jaso orain Atutxak Ortizen sakea. Ortiz. Luze jokatuz. Airez sartu da, baina oso goien harrapatu du. Oso urruti eta gainera Atutxak eman dio orduan pelotak hortan egurra. Alainek horre egon da tanto ontan nire ustez pelotia sartzen, ez dio emon egurrik eta, bueno, holako izaten du, behar dagoenien gehiago ematen dut, eta doienien aurretik edo lasaitzen da, eta aurkari gorra topetan dagoenien horrek gauzak horrek zuzendu bideuz. Kunda tranquil pelotaka hortan, eta gero Atutxak, okin dagoen aukeria, eman dio, Hobe da eman egurra, partida amaitu, eta horrengorako prest. Usan Soloko ordezkariak pelota aldatzeko asmoa izan du. Lehengo pelota atera duela uste dut. Humberto Alzaga egin duen kenioaren arabera. Berriro ere txertzeko esan dio, lehen gertatu zaion gauza berbera egin duela orain. Denbora hartu duela. Eta denbora hartzen hori badu, hori kontatu egin behar dela. Bera, bueno, asmoa dukan hori, espadara posati beharri do ultragotxuet hartzeko, eta ja aficionatu mailan epaia hori inezkero ja denbora da esaten dabe, eta orduan denbora hartzeko derrigortute dabe, edo mentzat denbora modun hartzen dabe. Amalau eta 18 partida ez dago erabakita, ez da gutxiagorik ere. 6-8 partziala lortu du Arestian lanak batekoak Ortizek, baina azkenekoa Fikarrak Usansolo klubean ari den Aitor Atutxak egin du, eta orain sakea bere eskuetan duela. Itxaropena izango du markagailua estutzeko.
6 tanto lortu ditu Sakez, zazpigarrenaren bila abiatuko da urdina. Oso ondo erantzun dio atzetik Ortizek, Atutxari, zapa gainean, beti gora Atutxak, ezkerraide zabaldu Ortizek. Keinu egin, baina azkenean botearen zain gelditu da Mungiarra. Pelota bikaina, Lauterdi Barroniteko, bote itxutxau dego, nik uste orain arteko pelotari politin dago dala. Horreitik nik uste pelote goio dauela ere, bestiek lartxu zirela iguan, honek ematen dagoen egurrerako, eta pelota hau nik uste egokia dala Lauterdi Barron ebiltzeko. Horra da tantoa, airez Atutxa, baita Ortiz ere erasoan, oso arro utzi du, aukera Aitorrek, tanto izango da. Oso ona azkeneko ezkerkada hori. Ikusi da Ortizek etxi dagoela lanari, bera baino lehen agor, arruin dugu dejada horre txokoan parada nahiko arruin deuela, eta Atutxak oso ondo hormatik, luze, eta tanto bikaina, gogorra, askarra, eta nik uste pelota oso bikaina dela, Lauterdi Barron ekitzeko, eta tanto honek ikusi dugu. Amabost eta 18. Metro eta 85 zentimetroko mutila da Aitor Atutxa, 86 kilo. 21 urte, abuztuan beteko ditu. Eraman Ortizek, ezkerraire zeztu batera esmatu, aukera orain Mungiarrarentzat. Eraman Atutxak. Ona. Iritsi eta okerre egingo dio botea, tantoa Atutxarentzat. Eskura bota dio, nahi gabe. Eman dio egurra lainek, baina, bihurritu barik, hormie behatu bari neko zuzen eman dio, eta Atutxari eskuari etorriako, eta hortxe dago, gertu dago inbe, Amasei eta 18. Beste bi tanto behar ditu aurkaria harrapatzeko Aitorrek. Esto aproveche hoy. Pues. Atutxa. Ondo jetxitakoa. Hori bai, oso ondo. Bolea. Ortizek zabaldu egin nahi izan du. Bolea indartsua Aitorrek. Ezkerra idea kantxaren erdira Ortiz. Oso ona dejada. Bai, segurazki pelota aldatuko dugu, nahi izango du pelota bitxitxaba, baina nik uste pelota honekin ikusi dugu bi tanto ederrak, Gogorrak eta utz gitxikoak eta azkenien tanto amaitu beharrekoak. 40 minutu betetzear neurketa jokatzen hasi direnetik. Orekatua, gogorra eta ona izaten ari da 22 urte zazpiko finala. 10-1 aurreratu da Aitor Atutxa. 12 eta 10 markagailua irauli egin du Alain Prieto Ortizek. 10 egin ondoren 12 eta 13 egin dute. 18 eta 13 aurreratu da danak batekoa. Baina oraindik ez da bukatu. Bi tantora gerturatu zaio Usansolokoa. Mutil gogorra dela erakusten ari da Atutxa. Bai, saiatzen ari da, ikusten da daukan guztia emateko gaztea dela. Partiduan sartuta daula lehenengotatik, eta ikusten da beste gaitasun badekola Lauterdi Barrun da tanto amaitzerakoan, baina Atutxak bere lana bikain, Daukan guztia ematen da partidutik urten bari.
Eserita daude bi protagonistak. Epaileek itzul daitezela esan diete. Lehengo pelota. Ortizek lehen atera duena. Eskandu dio epaileari. Eta horrekin jokatuko du hurrengo tantoa. Alain Prieto Ortiz. 3 tanto behar ditu Lauterdiko kopa irabazteko. Sake ona, Eraman, Atutxak. Oso ondo. Txikitu indartu beti. Azken unera arte izkutatu egin du. Ez du bere asmoen berri eman nahi izan, aurkariak mugitzeko denbora gutxi izan zezan. Eta begira zeinen ondo. Postura horrekin berdin jotzezakeen Zabalera, baina oso ondo sartu du barrura. 20-16. Ortizek berak ere badaki. Aurkariari berriz sakatzen hasteko aukera eman ezkero arriskua izango lukeela partidak. Eta lehen bailen amaitu nahiko du. Bai, oingoan sake hona indeuta, sakekin konfiantza handia dego gero aurrien pelote aukiteko, nire sake hona, ondorreztatu. Golea barrura. Berriz ere airez. Kampora. Bai. Golea lagunta, azkenien frontizen eskerrein deu. Azkenien aldatu du postura ondo, baina lartxu zabaldu dugu esker horrekin, da zeuk esan duzu moduen hemen ondino arrisku da, Ez dakit, pelota berarekin ez dute duen segiko. Bestia, ezer esan epaileak Ortizi eta pelota biziagoarekin jokatuko du. Aitor Atutxak berak ere. Luzegia. Tanto gehienak sakez, hasieran lortu ditu Aitorrek. Bai, hasiera, final aurrekoan da gaur ere gauza bera, ez? Hasiera nahiko hotzazten da edo. Entzat ez da partiduan ondo sartzen, da horre aukera onditzek eman duz Atutxari abantai hartzeako, eta, oin momentuz, nik uste, gustura dauela, eta azake arrestatzeko prez. Zake ona, Eraman Ortizek. Atutxa. Txarto zen da horre, 18-20. Larra azkarregi aurrera, horre lan gehiago inbiko da. Hauzu txubi atzera moneskero, esan pelota saia altzartzeko, eta bera jundan ikuste leku txarrera. 18-20. Horrokalaria da Atutxa. Oso erantzun ona. Aukerako pelota Ortizentzat. Eraman Aitorrek. Hori ere bai. Horre doien be, erra bolaka da. Eraman. Bai. Hori ere eramango du. Bila da Ortiz. Hortxe glitu. Eta ezin. Aitorrek atzea morrazioa. Oso gutxigatik ez da iritsi. Eta ikusi duzue bere reakzioa lurrean etzanda gelditu denean. Zena du. Galtzea zaio inuri gustatzen baina batzuri beste baina gutxiago. Eta Ortiz ere larri, tantoa egin eta esertzera joan da.
Presiori gehien nik uste orain somatzen ari dela Ortiz partido osoan zehar. Bai, bueno, hautxe deko aukera, pelota bizizatara eta ia sakeakin armatzen dauen. Bestela kontuz, zeuk esan oso moduen atutxa borrokan ondo ari da, Partidu guztien lan egiten, aita orain pelotioan dominatu ez du etxi. Horre partiduan bertan jarraitzen dut, eta eman eskero beste aukera bat kontuz. 21 tanto ditu Mungiako danak bateko ordezkariak, Alain Prieto Ortizek eta Usan Solokoak, Aitor Atutxak 18 egin ditu orain arte. Azkena falta zaio Alaini. Txaloa, Mungierrarentzat. Atera du, luze atera. Eta beste aukera bat izango du. Lehen pilota sartzera joan da. Bigarren sakearekin, baina orain gehiago egin beharko dio. Bai, gainera bera da konposturi albotik ez da arriskutsua berriro luze egitea. Zuzen emoneskero hortik albotik badau tarte polita hor pelotia sartzeko, eta nik uste bera dogan errestasun horrekin zozaren biko txola pelota egin, emonin bideo gole. Bigarren aldiz, jodiote Txalo Ortizi sakatu baino lehen. Boleaz. Beste bolea bat, ezkerrez eramango du kantxaren erditi, botera jarri da orain Ortiz, baina dejada horrekin ez du bukatuko. Aukera eman dio Atutxari. Aire sartuko da Fikarra, txokoan utzi. Horrek balio dezake, horre balio du. Txapela irabazteko. 22 urtez. Azpiko txapeldun berria, Alain Prieto Ortiz. Mungiako danak bateko ordezkariak. Garaipena gertu izan du. Aitor Atutxak berak ere. Baina 18 tanto eginda konfirmatu behar izan du. 3 txapeldun ditugu beraz, kadeteetan eta juveniletan Lemoa eta 22 urtez azpikoetan Mungiako danak bat.